Munduko kontsumo eta produkzioa ingurumenaren menpe dago. Hori dela eta planeta suntsitzen ari gara. Garapen ekonomiko eta sozialak ingurumenaren suntsiketa dakar, eta gure biziraupenerako beharrezkoak diren sistemak arriskuan jartzen ditu. Ekoizpen eta kontsumo arduratsua gutxirekin asko egitean datza, baita bizitza estilo sostengarri bat eramatean. Azken proiekzioen arabera, munduko populazioa 8.500 milioi inguru hasiko litzake 2030ean, eta 9.700 milioi 2050ean. Ia 3 planetaren baliokidea beharko litzake egungo bizimuduari eusteko behar diren baliabide naturalak emateko baldintza horiek. Munduko uraren 3% baino gutxiago da edangarria, eta hortik 2,5% izoztuta dago Antartikan, Artikoan eta glasiarretan. Beraz, gizakioi 0,5% soilik geratzen zaigu gure ekosistemaren beharrak eta gure beharrak asetzeko. Munduko jendea energian eraginkorrak diren bonbiletara aldatuko balitz, munduak $120 bilioi aurreztuko lituzke urtean. Energia globalaren 29% kontsumitzen dute etxeetan, eta beraz, sortzen den karbono dioxido emisioen 21% eragiten dute. Estatistika hauek aldatzea ere gure esku egon daiteke. Eta zer egin dezakegu guk egoera honi buelta emateko? Guk zerbait egin dezakegu? Erantzuna baietz da, hasieran esan bezala ekoizpen eta kontsumo arduratsua gutxirekin asko egitean datza. Eta bideoan zehar esan dugun bezala, hainbat portzentaia gure esku dago aldatzea. Horregatik, hainbat ekintza txiki burututa, adibidez, argia itzaliz, gela bat utzi behar dugunean, edo iturria itzaliz gehiago erabili behar ez dugunean, kontsumoa murriztuko dugu eta honela gure planeta jasangarriagoa izango da. Ibazkari pelotari, saldu la directa, sukaldari gidoilari,